dengoan, unain jakin itzeiten da, 25. urte horrenan arira indituzuen bat gauza, eta, bueno, jakin da beste historian ez dala bertsolari bat zure adinakin holtza gainen egon gana, ez da, marka guztik hautsi dituzula esan behiken. Zein da hortako sekretua, ez, hainbeste urte, bueno, holtzan aitzeko, eta, bueno, zure edadeekin hortako gogotxu jarraitzeko. Bueno, sekretu ez dakit. Nik ondo pentsatu izan manun gara utzi beharko nuen. Baina hainbeste maiten zu, bertsolaritza, txiki-txikitatik handoran dago, eta nire egin odolen dago zerbait dago, pentsatzen denik. Eta ezin izan bezitz, separatzen ezin izan behar. Gero, aldiberen osasunak ere laundu ditik. Edade honetan, jende asko esaten dugu, burutik edo beste gauz asko, zen erosin ataletan. Eta ezin gaiatu eta ezin gu, nioa. Ni berriz alde horretik ondo egin ez, baina zen. Oain, bertzotan nehonen uste baino gaizki jo, bai, gero komeri izaten dira. Ustea pasa izan zaizu burutik? Burutik pasa izan zaizu ustea edo? Askotan pasa bai, ziberko nire bere. Baina, berriz ere bat ematen deitzen dizunen, zu hori piztu iten da. Eta... Ez ezin esan. Eta horri nintzen, asko ez nahi nintzen. Eta adinotan ez asko nintzen ere. Eta gaina gaztia dago gaur, asko eta ona. Gazte asko dago, oso ona daude, asko. Eta hori egitzako dago toki jagoain plazan. Nola egiztana, normala hori da gaina. Ez da gaztia egiten du. Eta gaztia presta egiten duen, bere kirako handia nahi du. Gero badaude, toki batzuk, tarten, tokapen dira, ez da? Baina bakan batzuk, askoz. Eta gero pixkat galdetuko nizukez, 11 urte hintzen itun itxasoan, lanian, zer oroitzapen urte haietan, nolako urteak izan ziren da, hoi nola uztartzen zen bertsolaritzakin, ez? Itxasoa joan etorri plaza, ez dakit, nola... Itxasoan izan gara ikan, itxasoan ibiltzen. Itxasoan ibiltzen izan, lehorren gineanen, azte burun batean, launak ikuntatzen gineanen, da tabernan da, ikuntatzen azte gineanen, da haitze ginean, baina beste da, ez ari ginean ere zuen orduan. Gara jartan, gunguean doaz ginean, bezotan nola errizerri. Ni hasi nintzanen, errizerri plazatzen nintzeneako, eta behatzi urte ditu. Karo, karnon askotan iken izan, bat egin da betiak egin, gara bezotan kartutan izan, hola plazatan hasi nintzeneako, hogeita behatzi urte. Erroita ere zinola izan dira. Itxasuan ebai ez, haitze aprobetxatzen zenuna ebai ez? Segun nola genden, rata gero genden, olanik gabe, zerretan entretentio egin izatzen da bakitzak bere zerebra egin gateatzen etxean ginean. Hori bai, hori beti. Hori ministeri txikitatik beti hori. Oain, bertzotan plazan hartu izan da ginean gu berandu, gero eta merezen izan. Oain txapelketa esaten da, urduan esaten zen, nobel bertsolari nobeles. Gu nobelak ino, eta bertsolari nobeles. Hola, asizan poinik horitu, baina denbora batan da, gauza eskorretza zauden. Eta itxasoko lana nolakoa zen, gogorra ez dakiz oroitzapen dituzu, itxasoan zenuten giroaz eta pixkat ze oroitzapen? Oso gogorra, gaina, amairu urte egin ez nintzen. Eta amairu urte egin oso umiak. Batez ere gaba, zibilu esaren asko duda barrein da. Eta gaba, zuarri, energia eta gorra izaten. Nere zabitzaten. Eta nik uste dut nire inguruko gehala izaten zuela. Oso gazte ginen da gu boi behar genuen gara jartan. Baina, anezak egin. Eta non arrantza, noa jute zineten? Eskinen oso goti gatatzen, hemen arrai asko zan hemen ingurun bertan. Arrai asko zan hemen bertan. Garaia egiten, guain kanpo atatzen dira eta ordu askoko biretan ibiltzen dira, baina garaia ezkinen urruti gatatzen. Gu, bai gero atunetan da ginen,
Datu honetan hasi ginen urtun, baino batako ginen, igual hogei orduko bidea, batako ginen, baina bestela normalen ez. Udara berrein da, udaran dabitan, hemen basta samarra. Eta gero, bueno, irakurri dizut hainbat galtzeko beldurra, ez? Zer du bertxokera zarrorrek gaurkoak ez duna, eta alderantziz? Oso ezberdinak diala, bideak ez dugu eskolari, guk eskola dugu, aitak eta amakeak ez duen duese, ez dugu zer ez dugu ikasi, eta gero horrik ikasi dugu. Daun arten, da hemen ikasi dugu izkera, eta izkuntza ez dugu zer ez dugu. Eta gu sortu ginen, geren kasa, ez zoran nire sortu ginen geren kasa, norbait gustatu iten bestok, eta norbait jaitzen guztianen, gustatu da inbete pilatzen da. Bagizu, teoak oten parrandatxo bat, eta hasik, batek eta bestiak, eta holaxe hasik hau behar, eta gu ez dugu bertxo eskola egite zer izan, ikasi gara eko behar, gerezkoa bakarra gara. Eta nik hori zugarri maite dut, Zertik ez nahi, ez da bertxotan bakarri beti izaten dut, eozin lanetan, beharra egitzen nahi da segari bat, eta jarri zaitu behira, eta segari gona bat ima, ez da nekatzen. Behira zen dago, erresitik, sega pertsatzen, hori erresitik. Eta esate izu segari bat, biziketan, berez korrikari jabaldin bada, igual. Azten da korrika, eta tik, hankapuntan, da, hau ez da nekatzen. Arretaka berezkotasuna errezkoa. Eta zu berez, gua baino indar gehiagokua, aldamenen, sasoi edarra eta tanak, baina adi ez egin. Errez egobatzea da, errez eokitasun hori. Eta gu, nik ez da, nik horiak izan maite dut asko. Ezoran izan berezkotasun hori, hori galtziak molik ez bena dira, ez da egite. Eta gaurko bertsolaritzaz ze estimatzen duzu? Ze gustatzen zaizu? Oso ona. Gaina, ze gustatu ze esango izan. Ze estimatzen duzu? Gauza izugarri izaten. Izugarri. Gu, nik bezore gazte bat egin aztea lotxa bat egin. Neonek, lotxa egin izan duzu. Batzu ze eskola da, ze jakingo ia, ze hitzak erabiltzen. Esaten zu, baina nik hori zer zen edo. Gero, beste gauza, ez da zu ulerture, askotan ulerture ez da zu egiten, gauza asko. Zu baina marmila dizagoetu eskuraz ikatzen duetan. Nola, berak euskadunak eta gero gainetik ikasi duenak, hori bi gauza diaunak. Eta hori galtzarrekin jartzen dienen, maila maila da. Bai euskera aldetik, hizkuntza aldetik, eta bai bertsolari, gaina bertsolari ez pentsatu, zenbait egin berrik egin doa. Bai, hemen taran nabaten da, gaiti gabeta, gaiti brenda, behar bada, ez duen beste egin. Baina gaiti eman da jarrita, pasan, nire zen egotan, Zoragarri. netzat izugarri.